Lontxoete ben, nola erabiltzen dituzue sare sozialak? Komunikabide publikoa garen enean kontutan hartzen ditugu hainbat gauza, besteak beste zertarako dauden eta ze eredu eman behar dugu. Gazte jendearen artean nola ez baita ere eredugarriak izan behar dugu, nola erabiltza ditugun baita ere zer partekatzen dugun. Bai, zenolako portaera daukagun, eta baita ere nolako edukiak partekatzen ditugun, zergaitik? Azken finean, edukiak dira gure nortasuna adierazten duten osagarri nagusienak, ezta?